salaketa jartzea hori emakumeak hartu behar dauen erabakia dala. Eta, emakume bakoitza mundu bat denez, ibilbide ezberdinak daude egoerari aurre egiteko. Batzuk erabakitzen dute zuzenean salaketa bat jartzea, adibidez ertzainetxe batean edo dena delako, eta beste batzuk hasten dira prozesu bat egiten profesionalen esku jarrita euren kasua egoerari irtenbide egoki bat emateko. Eta kasu hauetan guztietan beti jarri behar da erdigunean emakumea, bere alduntzea eta bere erreparazioa. Hori da kontuan hartu behar duguna kasu guzti hauei irtenbide egoki bat emateko. Eta funtsezkoa da, euren testigantzak kontuan izatea eta euren esperientzia ondo baloratzen jakitea, interbentzio egoki bat egiteko. Horregatik esaten dugu ezinbeste dela formakuntza kasu hauen aurrean interbentzio egoki bat egin ahal izateko.